Gogorra bada, eurak etorri behar dira Galiziatik ona, bidaia luzea da, eta espero dut hor bentaja bat izatea guk, baita ere printzipioz hiru lau jokalari rekuperatzen ditugu, eta hori pues plus handi bat da, eta ba, ondo lan egitera azte honetan, hiru entrenamentu hon egin, taldea suertez elkarrekin dago, eta ambiente hona dut eta borrukatzeko gogoa daukate, así que hor posik nago eta egin ditugun erroreak hobetzera eta jazta.